kulturalak. Bueno, arratsaldeon, eta eskerrik asko etortzeagatik. Binet, igual ideia ona da, libururen bat ez badezute liburua ezagutzen, bere hitzaldian zehar nahi badezute hartu, gainbegiratu, lasai asko hartu, eta gero norbetek erosi nahi badu, Binaten gana. 20 euroan dago? 20 euroan dago salgai. Bueno, liburu honen aitzakian, liburu han uste eta aipatzen dela Donostiko herri harresia, desobedientzia ekintza bezala, eta aitzakia dakagu Adur Fernandez eta Oier Lorentekin arratsaldea pasatzeko. Egia esan, ja 8 urte pasatu dira, ziurrenik hiri honetan, azken aldian gertatu zen ekintza desobediente edo desobedientzi zibileko ekintza potenteena gertatu zela, ez? Eta zuek egon zinaten epizentroan, ez? Epizentroan baina erdi-erdin. Eta, bueno, aprobetxatuko dugu, pixkat hitz egiteko, nola gogoratzen dezuten, ze ondorioak, ze sensazioak etortzen zaizkizuen, nola gertatu zen, nola prestatu zen. Baina igual hori, lehenago, igual izotza usteko, galdetu nahi dizuet. Eta ere, pixkat ez dazkat galderak batentzat eta bestearentzat. Igual nahi bazute jun txandakatzen, edo elkar osatzen, edo horrela. Eta zuek ere nahi bazute zerbait esan ere, hitza eskatu, petiko mite gaude. Eta, jazta, goxo-goxo ingo dugu. Azteko behintzat izotza buskatzeko nahi nizuen galdetu, egin dizuegunean gonbidapena etortzeko herri harresiai buruz hitz egiteko, ze etortze zaizue burura, edo ze pereza mate dizue, edo ilusioa egiten du, edo presente zute, astuta zenuten, zuentzat hitza eta mikroa ezaztu, bestela txusta zerratuko da. Adur, zuretzat. Bai, ez dakit, orain pereza onagia esan dezu uste dut, ez dit eman hori, baina egia da horren prozesu luzea izan zen, amaiera oso potentea izan zen, egia da amaiera ere kartzelarekin bukatu zela, eta ni bai eukin nuela sentsazioa pixka bat guzti hori amaitzeko gogoarekin, edo ez dakit, nahiko kargantea izan zela uste dut. Eta horren euki ditut askotan sentsazio kontrajarriak zentzurretan. Ez, osea, irudiak ikusten ditudanean edo gogoratzen dudanean, bai pizten didala zerbait oso berezia, baina aldi berean askotan ere, edo behintzat garai hartan, edo espetxetik atera ginenean, baizala pixka bat, pasatako fase bat bezala. Aldiz, kasu honetan postu nau, egia esan postu nau, liburuaren aitzakipean egitearena, eta liburu honen argitalpenarengatik. Así que gustoz, etorri naiz. Eta zu, Oier? Ni beti gustoz zertzen ez egia esan. Nik egia esan, egia da, ez dakit, oroitzapen aldetik urrun geratzen zaidala, gertatutako ekimen hori guztia, baina azkar konektatzen etela bizipen horrekin guztiarekin, eta gaina oso modu goxo batean bizitzen etela, sentitzen etela, eta oroitzen etela, ez, baina ez ekimenagatik bakarrik, baizik eta horrek suposatu zuen guztiagatik, eta horrek suposatu zuen auzolan guztiaren gaitik, eta konpromesu anitza guztia gaitik ez, eta egia esan niri nagirik ez dit ematen honen gura nintzaitea. Orduan etxeko diogu gaiari, eta guztiak dakarako zergati bat edo iragan bat, zuek amaitu zenuten 2013ko apirilaren 19an 1000 personak inguratua eta babestua 200 ertzainengandik, bere garaian epaiketa bat eduki zenutelako, lehenago sarekada handi bat eduki zenutelako, lehenago noizbait segiko kide izan zinatelako. Igual, horrega joko dut, galdetzeko hori, nola zan edo segin sartu zinatenean, zeite zenuten, nola gogoratzen duzute hori, eta
eta gero jungo geha, tak, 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 tortzen aurrea. Bale, bueno, urte asko pasa dira. Bueno, ni nire kasuan militantzia oso gazte, hasi nuen, oker ez banago 2000 bat inguruan, eta beraz, bueno, gaia da, memoko bat nintzela, eta lehenengo 2 urteak edo esango nuke, pues, pixkate formakuntza horretan, edo ni pertsona bezala ere osatzen ari nintzela, eta militantziak, pues, bueno, izugarri markatu ninduela, ez? Eta, bueno, nire kasuan hortik 2003 garren urtean espetxeratu ninduten, beste sarekada batean, beste auzi desberdin batengatik. 2 urte egin nituen, beraz 2 urte, bueno, nire gaztaroan garrantzitsuak zirenak galdu nituen, zentzu horretan. Zer adina zenekan? Nik 17 urte. 17tik 19-20 urte bitarte. Eta, bueno, atera, 2005 atera nintzen, eta nire militantziarekin jarraitu nuen, segin. Eta, bueno, nik gazte asanbladan hasi nuen nire militantzia. Gero arlo asko ikutzen genituen. Baino gehiago oroitzen dut, ez, aika eta gero segiren sorrera etorri zen, errepresioaren ondorioz baita ere, ez? Orduan, nik uste garai hortan bageundela pixka bat errepresio horren aurkako joera horrekin, eta zaila egiten zen, ekinbide politiko normalizatu bat egitea. Orduan, bai geundela pixka bat bukle horretan sartuta, nik horrela orointzen dut, gehien bat. Eta hori da, ez? 2005 egia da, izan zela garai, etorri zen Suetena ere bai, baina oso konbulsoa izan zen, gauzak ez zeuden oso argi, eta Suetenaren apurketarekin ere pixkan dena nahastu zen, ez? Eta horra hasi ziren berriro ere gazteen aurkako sarekadak. Beraz, ondorioz, nik niretzako formakuntza bat izan da, oso polita, baina beti ere errepresioarekin lotutakoa. Horrela gogoratzen dut. Nik ere nahiko antzeko gogoratzen dut, batez ere, nik nire militantzia hasi nuen instituto garaian, ikaslea bertzaleaken garaian, eta gero ja zuzenean grosen jarraien azkenengo hilabetetan, esan bali mazaket, ondoren aikaren proiektua etorri zen eta errepresioarekin segiren sorrera bizitzan genuen, ez? Eta egia da, bizitzen adurrek esan duen bezala, oroitzen etela, pixkate bi bertiente horietan, ez? Alde batetik goxo eta formakuntza etapa polita bezala bizitzen dut, baina nera berean ere militantzia garai hasieratik errepresioarekin oso lotuta, ez? Eta atxiloketekin oso lotuta, ilegalizazioekin oso lotuta, eta gazte kriminalizazioari lotutako, sarekada konstante bat, ez? Eta horrela, eta egia da, beste garaiak ziren, baina, ematen zuen hastia ere formakuntzarako, ematen zuen hastia ere sorkuntzarako, eta egia esan, militantzia eredua garaian oso gogoko nuen, gogoratzen dut, eta gero jasegin eman genituen urteak, ilegalizazio bitarte, eta herri eta hiriburuetan atxiloketak eta sarekadak hasi ziren bitarte, ez? Eta pixkat hori izan da rekorridoa. Eta zuek pentsatzen zenuten noizbait atxilotuak izateko arriskua zenekatela, zuen militantziagatik? Presente zenekaten arrisku bat zela, reala? Edo sorpresa bat izan zen? Ez, nik uste ez, batez ere garai hartan, hasiera batean ardura potoloak zituzten lagunak edo,
gazteak atxilotzen hasia zituztela lehenengo ilegalizazioekin batera, baina geroan argi ikusten zen atxiloketa horiek ja pixkat trasladatzen zituztela hirietara, herrietara, eta naiz eta agian etzen aurre ikusten nola izan zitezken etorri zitezken atxiloketak batez ere 2007an, baina bazegon mehatxu hori, bazegon barne ministeritzak egindako mehatxu hori, eta nik uste Euskal Herriko oro har gazte militantzian bazegoela kezka beldur edota asumitze hori atxiloketak herri guztietara trasladatu zitezkela, eta nik behintzat horrela bizitzen nuen, eta etorri zitekenaren alde batetik beldurrarekin eta bestaldetik asimilatze eta asumitzarekin, ez? Bai, nik uste dut, hori hain zuzen izan zela estatuaren pausu kualitatibo oso garrantzitsu bat, ez? Azken hamarkada luzeetan errepresioa ezagutu da, bortizki, baina egia da nahiko fokalizatua, eta egia da segiren ilegalizazioarekin, aikarenarekin ere, egon ziren arduretan zeuden jendearen atxiloketak, baina nik uste dut militantzian oro har pixkat urruti gelitzen zela, edo arrisku hori inminentea etzela ikusten, ez? Eta hori izan zen 2007an eman zuten pausua, eta tortura bera, beldurra eragiteko erabili izan duten hori, orduan bai zabaldu zutela, ez? Esan nahi dut, leno beste norbait saltxaren batean bazebilen edo erakunde armatuko jendeak bazekien zer zegoen, ez? Baina horre eman zuten pausua non bazegoen gazte erakundean militatzen 15 urtetik gorako gazteak, eta hostia, ez? Horre benetan tortura eta espetxearen mehatxua zabaldu zen, eta nik uste dut horre pausu kualitatibo hori eman zutela, ez? Beldurra eragiteko gizartean eta ezker abertzalean beldurra eragiteko zea hori. Bueno, eta orduan, datorren urtean beteko dira 15 urte, hemendik, eta bideotxo hau jarriet pixkat laburpen bezala. Gertatu zana, ez? 2007ko sareka da, ez? Zuena.
Zetortze zaizue burura irudi hauek ikusita? Nola harrapatu zintuzten zuei sarekadak, ikusi ez zuten guztionek? Ba, ni flipatu dut, gogoratzen zenbat gauza antolatu ziren eta gaina nahiko potenteak, kontzertuak, bertso saioak, gogoratzen erokeri bat izan zela, baina kriston indarra zegoela horretarako, gure aldetik. Bi aukera daude, edo harrapatzen zaitu de bajon eta ez ez zerrez egiten, edo mila gauza egiten dituzu eta horrela gertatu zen. Eta niri pertsonalki, hori da, 2007koa, zuk esan dezun bezala leno, oso publikoa zen eta publikoi notorio, hasi ziren sarekadak ez daki Gasteizen izan ziren, ekaina inguruan uste eta hasi zirela, gaizki oroitzen ez balin badet, eta abisua telebistan eman zuten, Rubalcabak eta barrek. Bagenekien etorriko zela eta gero zen loteria nori tokatuko zitzaion eta nori ez. Zara, nik daukadan oroitzapena da, egia esan oso Made in Spain oso kutrea guztia, esan nahi dute meritua estatuak nire ustez badu handia errepresioari dagokionez, beti egin dute oso ondo, baina egia da, hori zela pura loteria, izan zela erabaki politiko bat, ez da operazio polizial serio bat izan, nire ustez. Izan zen, etorri ziren, egun batzuk lehenago, pasa ziren herriko desberdinetatik eta erabaki zuten hainbat pertsona atxilotzea eta hortik aurrera. Esan nahi dut, kontua zen oso komunikatiboa, oso propagandistikoa eta punto, eta beldurra sortzea, ez? Baina, modu batean bestean izan, kontua da, atxiloketak izan zirela, torturatuak izan zirela, eta zentzorretan oso gogorra, ez? Zuek torturatu zintuzteten? Ez, gu zorionez, beste lagun batzuk, eta lagunak ez ziren, eta ia nire kasuan mintzat, batzuk apenas ezagutzen dituen, hori, sarekada pertsona batzuengana jo zuten, eta gero gu torturapean deklaratu zuten haiek, gure izenak atera ziren, eta orduan ies egin behar izan genuen, eta aurrerago audientzian aurkeztu. Eta, pixkat horretan ginean, herria horretan zegoen, esan nahi dut, bagenekigun zetorriko zen, eta tokatu zitzaigun, eta jazta. Beste don hori tokatu altzitzaion bezala, guri tokatu zitzaigun, eta listo. Eta zu, Lorente, nola harrapatu zintun? Ies egin zenuten zuek bai? Bai. Eta Marlaskaren gana itzordua jarri zuten horietakoa zeate zuek? Bai, hori da. Atxilotu zintuztetenak Audientzia Nazionalea bidean? Bai, Madrien, egun bat. Kontatuko hori, ez? Bai, zenbat izango ginen, 15 bat lagun izango ginen abokatuarekin batera audientziarako bidean egindoa zela, baina egia dena da ere, gu pentsatzen genuen agian disimuloki beste herritarrak, Madrilgo inguruko herritarrak bezala jokatzen genuela, baina konturatzen hasi ginen mundu guztia begiratzen zitzaigula kalean zaigu batzen zean audientzera bidean gindoa zela, eta oso argia zen, nabariatzen, etzela ohikoa, gure taldearen ibilbidea audientziara bidean etzela ohikoa, eta... Zer etzan ohikoa? Nola ibiltzen zineten? Ez dakit arropa izango zen, ez dakit gure aurpegi serioak o urduriak izango ziren, baina bentsat, oroitzapena dut bentsat, audientziara bidean gindoa zela, jendea begiratzen jartzen zitzaigula, eta kanpoko monstruoa bagina bezala ikusten zigutela. Ez da, goratzen ez, audientziatik metro gutxitara, etorri zen Kalez jantzitako 10-15 bat txakur, eta zuzenean ustekabean ikusi gabe leku desberdinetatik azaldu zirelako, paretan aurka jarri ziguten guztiak,
eta zuzena kotxeretara sartu eta atxilotu ziguten besterik gabe. Kontua da atxiloketak 24 ordu bakarrik iraundu zula eta modu komunikatuan atxilotu zigutela eta bentsate hartaz hurrengo goizean audientzian bertan ginen eta bertan deklaratzeko. Baina momentuan nahiko sustoa batez ere audientzara agindua zelako eta beraie bazekitelako eta epaia bazekitelako gure borondatea aurkeztea zela, baina nahi izan zuten beraien markadorean puntu bezala jarri eta atxiloketa bezala kontatuta. Osea, zuek hitzordua zenekaten, behiek bazekiten, eta atxilotu zintuzten bidean? Bai, ez dut ondo goratzen ez dut uste hitzordua zenik, baina epaiak bazeukan notifikazioa jasota, eta berak esan zuen gaztea jasoko zituela, banan-bana, baina jasoko zituela, baina ez zeukan epaiak ez zuen orduri jarri nahi izan okerez bali manago. Baina, argia zen aurkeztuko ginela, eta bazegon hor, atxilotu nahi izan zintuzten. Bai, hori da. Eta hortikan espetxera, urtebete, 2 urte artean, egon zinaten, nora? Zer ditu zenuten hor? Bai, hori da, nik bai esan nahi nuen, hori da, marlaska zegoen garai hartan epaile, eta ez gintuen jaso nahi, hori ez zuk esan duzu, atxiloketa eman nahi zutelako, baina, karo, gure, ni gogoratzen dut, aquello era un dilema, gindoa zen kotxe desberdinetan, lehenengo iritsi ziren gutako 3, uste dut, zirela, ez dakit zergatik, igual abokatu desberdinekin gindoa zelako edo, baina lehenengo 3 iritsi ziren, eta gu oraindik kotxean geundela, gogoratzen dut, jakin genuela hauek atxilotuak izan zirela. Horrek ekartzen zuena zen, ez genekigula, momentu hortan uste ez genekigula komunikatuak edo inkomunikatuak zeuden, kara, íbamos a la boca del lobo, egon ginen gordetak torturatuak ez izateko edo komisaldegitik ez pasatzeko, eta bagindoa zen audientzia nazionalera jakinda atxilotuko gintuztela, ez? Ni gogoratzen dut, izenik esan gabe, baina nire ondoan neukanari esaten nion, nik ez dakitzen badiru neukan gaina, esaten nion, guazen, ez dakit, hartzen du autobus bat, eta bagoaz, edonora, berdin du. Nik uste pentsatzeko gaitasuna ere oso murritza zela, inkluso abokatuak ere etzekien ze gomendatu, ez? Bueno, zorte handi auki genuen, komisaldegitik pasa ginen, hurrengo gunean deklaratu genuen, eta espetxeratuak izan ginenak espetxeratuak, eta beste batzuk kalera. Baina garrantzitsua da esatea, okerrez balimanago bintzat, hurrengo sarekadetan berdina gertatu zen, eta aurkeztu ziren horiek komisaldegitik pasa eta tratu txarrak salatu zituzten, ez? Epaileak berak jabe izan da gertatuko zenaz, ez? Bueno, hori. Eta hori da, gero kartzelaratu gintuzten, denok batera sotora eraman gintuzten, uste denak mutilak 2 ezik, ez? 2 neska zeudela, orduan, horre banaketa ematen da, emakumeak eta gizonen artean. Eta, izan zen ere pixka, eta abenduak 6 zen, edo abenduak 4 eta 6 bitarte, konstituzio eguna, tartean 2 guardia zibile edo bate akatu zituzten, Frantzian, orduan giroa nahiko bero zegoen. Eta gu sartu ginean un poco como elefantes en una, nola esaten da, katxarreria, ezakit gogoratzen dut. Nora, espetxera? Bai, espetxera, bai. Karo, asko ginen, eta, egongo ziren 2, 3, 4 funtzionario antolatzen saiatzen movida, eta, kartzelan badaude protokolo batzuk, funtzionarioak badaude batzuk deustez tratatzen dituztela, esan nahi, eta errespetu maila minimo bat mantendu behar da, eta nigo goratzen dut area sartu ginean, atentzia deitu zigutela, behin eta berriz, a ber, chavales, estáis en el talego, eta gauzak ez dira horrela, ez? Hor, nahiko giro ona zegoela uste dut, igual urduritasuna eta guztiaren artean, eta han denbora gutxi eman genuen, hortik aurrera ja batzuk askatu egin zituzten, uste dut, eta gero ja beste batzuk banandu egin, sakabanatu egin duzten, ni Aranjuezera,
Eta Aranjuez zen ja, bueno, ni eta beste 3 bat gure auzikoak, eta nikan 2 urte genituen, Oierrekin batera, Oierrek Alkalamekon. Askatu gintuzten arte, baldintzapean. Vale. Eta eskatu zintuzteten, eta orduan gelditzen zen epaiketa, bat zegoela, ez? Urrengo botea izango zela epaiketa, eta hasi zineten antolatzen Donostiko Gazte auziperatuak bezala. Edo hor hasi zineten taldean prestatzen epaiketa, edo erantzuna, edo atxiloketak, edo kolektibo bezala lanian? Erantzutet, ez? Bai, nik uste, lehenago ere, lehen hitz egin dugunan saioa seguretik nintzen goratzen, baina lehenago ere, oraindikan orokorrean, espetxean sartu gintuztenetatik urtebete, urte terdi eta 2 urtetara askotu zuten, baina goratzen naiz, oraindikan espetxean ginela, ja asinela hitz egiten pixkat balizko epaiketa, balizko ez bagenekien, baina bueno, espetxean egonda epaiketara jungo gina, nola aurre ingo genioke, edo ze planteamendurekin, eta bueno, gure barne komunikazio desberdinen bitartez, hasi ginen pixkat planteamendutxoak partekatzen, bagoitzan eritziak jasotzen, eta bueno, zein irudi nahi genuken pixkat azaldu epaiketa horretan, ez? Kontua da, ja, bueno, guztiak kalean ginela, kide batezik beste auzi batengatik espetxean zegoela, baina gainontzekoak aukera izan genuen, bueno, nik ere 2 urte eman nituen Alkalamekon, eta, bueno, ja atera ginenean, lehenengo bilerak hasi genituen egiten, eta pixkat, modu zirriborro batean, ze planteamendu ingo genuen espetxean, eta egia dena da, bueno, gomendio batzuk bai jaso genituela, pixkat, bueno, ze aukera genituen, baina ez judizialki baizik eta politikoki ere, bueno, epaiketan egitekoa, ze planteamendu egin genezaken, eta bueno, ekarpen bezala ere, politikoki ekarpen bezala, ze planteamendurekin ikusi zitezkeen egin genezakela ez, eta bueno, gu bagenuen ideia bate horrekin batera, eta horra zinen leheneko bilerak egiten, eta hortikan hilabete gutxitara ja epaiketa eguna jarri ziguten, eta nik uste gehiegi landu gabe, bertara jumar izan ginez, tartean egia dena da ere, lan polita, nik uste lan txukuna egin zela, eragile desberdinekin Donostia mailan, eskubide zibil eta politikoen defentsan egiten genuen elkarlana, batez ere mobilizazio desberdinei begira, eta bestetikan ere epaiketak izango zituen gastu ekonomikoei, batez ere bertan estantzia, dietak eta denalakoak zirela aurre egiteko, planteamendu ekonomikoa ez ikusi diren bezala, bertso saioa, kontzertu eta horrelakoak ez, baina nahiko hilabete urtebete baina gutxiago izan zen, eta hilabete horietan esprimitu ahal izan genuen, hori gehi epaiketara begirako planteamendutxoa etzela beste munduko zer izan. Orduan, epaiketa iritsi zen, ez? Epaiketan desobedientzi jarrera hartu zenuten, ez? Ez zenuten deklaratu, inkluso torturatuak izan zirenek, ez? Hartu zuten bakarrik hitza, esateko torturapean ateratakoa ez zutela sinatzen, okerrez banago saiatu zineten torturaren aurkako kamisetekin sartzen, baina harrapatu zizueten, eta holako gauzak gertatu ziren, ez? Farsa bat izan zela salatu zenuten, okerrez banago, edo hori nik inventatu dut gero, edo nola goratzen duzute epaiketa zenbat marlaskarekin zinaten? Ez. Marlaska zen bakarrikan instrukziokoa atxiloketa orduan. Nola goratzen zute epaiketa? Egia... Iberok eukizun ere Ibero aldi bat bera torturatu zunarekin, ez? Bai, farsa bat alde horretatik batez ere torturatuek izan zutelako beren torturatzaileak ikusteko aukera tamalgarria eta gaina entzuteko torturatzaileak entzuteko aukera. Horrek suposatzen duen guztiarekin, trauma guztiarekin eta amorru guztiarekin, eta, zuk aipatu duzun bezala,
berak eta kide gehiagok ere, bueno, hori pairatu behar izan zuten. Egia dena da, sen aipatu duzu, desobedientziana nik uste, eta bueno, zintzo izan da, desobedientzia jarrera izango bagenu ez ginateke epaiketara azalduko, epaiketara azaldu ginen, egia dena jarrera batekin eta egia da planteamendu batekin, baina bueno, epaiketara azaldu ginen, beraz nik uste ez dira ere ez da guztiz desobediente jarrera bat izan, baina behintzat argi genuen azalduko ginela, baina bueno, gutxienez planteamendu batekin eta behintzat minimo edo limite batzu jarrita ez, eta hori zela ez, fiskaltzari galderak ez erantzun, bakarrik torturatuak izan zirenek, torturak zentzurtan salatzeko, eta bueno, horre badago anekdota bat ere goratzen ez hotelean, hostalean kamisetak txuriz, kamiseta txuriak torturarik ez, pentsatzen kurratzen ari gila kriston lana, bitzak margoekin torturarik ez, ez da gizak jartzen genuen torturarik ez kamisetekin, eta bai jungo gera independentzia kamiseta azpian, kamiseta txuriak, eta gero aterako dugu izango da ez dakit zer, eta total justo sarrean ginela ez dakit egia esan, ez dakit, bestela ez nuke esango ere zuen. Lehenengoari harrapatu zioten, sartu eta ja. Bai, nik uste gainera, zaila zen, orokorrean zaila izan zen prozesua, esan egin ginen 15 uste dut. Zer dina zenuten? 22, nik uste dut, 23. Zazpi nik. Bai, nik 23, 24 hori da. Hori ez, normala da, eztabaidak hasieratik sortzen dira, bakoitza gure perspektibarekin, ez? Eta hori ez, horietako bat izan zen epaiketari nola aurre egin. Eta nik uste hori izan zela, adostasun gehiena izan zuen zea, ez? Ez genuela epaiketa politiko batean parte hartuko, hori izan zen fiskalari erantzuten geniona, eta listo. Orduan, epaiketa eta gero, goaz pixkanaka kronologikoki hurbiltzen herriarrezira, ez? Okerez banago, zigortu zintuzteten danak, gero anulatu zuten, gero ez dakit, hor ibilizan, ez? Baina kalean zineten zuek, eta zineten ja aurre egiten, ja urrengo botea zela atxiloketak, ez? Eta ja hor talde bezala ja ikusmira hor jarrita, lanean, Donostin, 15 gazte, 22, 28 urte arteko gazteak, ez? Zeiten zenuten, hor, garai horietan. Zer zan zuen lana? Bertso saioak eta antolatzen zeiten zenuten, edo kontzentrak zan gehiago, edo lan politikoa zan gehiago, edo kampaina komunikatiboak ziren, edo nola ikusten zenuten zuen burua jendeak, bazekin hiri mailan zuei gertatzen zitzaiena, edo sentitzen zineten jendea beste gauza batea zegoela eta erabat normalizatua zegoela zuek barrora jutea, edo nola... Nik uste garai batean, batez ere epaiketaren ondoren, paroi bat izan zela, okerrez bali manago, eta bakoitzak jarritzen genuen, bakoitza bere auzoetan, bere militantzia murgildua, bere egunerokoan sartuta jakinda, pixkanaka berriro ere biltzen hasi barko ginatekela, eta biltzen hasi guztien artean adostu horre suposatzen zuen, horrek bai ematen zuen perezan egibentzat, adostasunak bilatzari begira, bagenekielako, ebazpena sententzia, audientzia nazionalen sententzia etorri barzela, audientzia nazionalen sententzia ondoren, ez genekin atxiloketen bitartez, edo ez, baina Supremoaren sententzia etorriko zela, eta sententziaren ondoren espetxeratuak baldin bat zeuden, argi genekiela 20 pikotik batzuk bentsat espetxeratuko zituztela, argi genekien zerbait egin genuela ere. Ez genekien zer zen, baina argi genekien eta lehenengo bileretan eta bilen aurretik hitz egiten genuen, zerbait egin nahi genuela, eta behintzat atxiloketak ematen zirenan, edo ebazpen hori ematen zenan, behintzat doainik ez hain doainik ateratzeko, edo behintzat gizartean lanketa politiko bat egin alizateko
zerbait egin behar genuela. Eta hori izan zen pixkat guztiaren hasiera edo lehenengo bilerak direnak edo, bueno. Bai, nik uste dut lehenengo sentsazioak bai zirela, zerbait egin behar genuen, eta pixkate betikotik heldu genion, ez? Eragile desberdinekin, atxikimenduak bildu, eta horretan hasi ginen. Nik uste dut, gerora etorri zen, ez? Pixka bat, zuk esaten dezuna, gizartea nola zegoen eta bar, zen beste paiketa bat, beste espetxeratu batzuk izango ziren, eta listo, ez? Eta gure oinarrian ikuste dut, lehenago izan zen horeretakoen espetxeraketa, eta nik uste azia beraiek jarri zutela, ez? Lotu zirenean Maria Kristinan, eta gure referentzia pixka bat, hori zen. Ez genekigun zer egin nahi genuen, baina hori zen, ez? Baina nik uste da hasiera batean bai izan zela, pixkat, beti egin izan genuen, ez? Eragileekin lanketa hori, baina etzi joan askoz ere haratago, hasiera batean gutxienez. Behintzat, adostasun batetara iritsi ginen eta egia dena, esaten genuela, behintzat ez gera gure kabuz espetxera jungo. Hori behin argi izan da, ze planteamendu egin dezakegu, ze ekimen egin dezakegu, hori ja pixkat juntzen pixkanaka sortzen, ez gu bakarri behizik eta jende gehiagorekin zu barne, baina bai nik uste pixkat hori izan zela guztia ez. Orduan, azkenik iritsi zen Gorenaren epaia, eta zineten 15 espetxera juteko arriskuan, 8 dizigorra eta besteak libre gelditu ziren, eta eman zenuten prentsaurreko hau niri pilat inpaktatu ninduena, behintzat. Gu gaurkoan, esan nahi dugun gauza bakarra, kondenatu gaituztenen izenean, hemen ekarri dugu Tribunal Supremoaren sententzia zikin hau, eta esan nahi dugun gauza bakarra da, ez dugula onartzen, ez dugula legitimo hartzen, Estatu Espainolak duen izaera fasistaren oinarria dela, eta kostatuko zaiela guri eramatea. Kostatuko zaie, eta herri guzti hau hemen ikusita gurekin, are eta gehiago. Eskerra guztioi, eta hau da guretzako sentitzen duguna mierda honekin. Donostiako gazte superatuak. Donostiako gazte superatuak. Eta gaurtik aurrera hemen Bulbarre Konferantzan aske egunea deitu diogun hontan, egunero eskaintza kultural desberdinak, hitzaldiak, txarlak, konzentrazioak, asanbladak, propaganda guneak. Gu ere gean Donostiako gazte superatuak. Ni ere naiz Donostiako gazte superatuak. Gu ere gean Donostiako gazte superatuak. Gu ere gara Donostiako gazte superatuak. Horrekin batera Ezinezkoa da beti izan naiz Hirugaren garen aldekoa baina gaur onartu gu ere gera Donostiako Gazte auziperatuak. Donostiako gazte superatuak naiz. gu ere gera Donostiako superatuak. Ni ere naiz Donostiako gazte superatuak. Gu ere Donostiako gazte superatuak. Gu ere Donostiako gazte auziperatuak. Gu ere gara gazte auziperatuak. Donostiako gazte superatuak gara. Ni ere naiz Donostiako gazte superatuak. Zein zan planteamendua, garai horietan zineten ja beraz 8 atxilotzeko arriskuan, etxeetan lo egiten zenuten, baina jendea jute zitzaizuen bila, bulera jute zinaten, zutabeak zeuden, nola goratzen zute hasiera hori, ze esate zizueten etxekoek, ze beren generaletan sartzen nahi zinaten, erronka botatzen nola estatuari, ertzaintzari,
Ze bola bota zenuten, ez? Ze espero zenuten jendearen gandik. Nik leno atzera bueltatuz, hori ez, esaten nuen ari ginela lanketa egiten, eragileekin, jende desberdinarekin eta bar, eta sentsazioa baizela hasiera batean, ez, pixkate atxikimenduak eta elkartasuna bilatzen ari ginela, baina nik uste eta asmatu genuela, bueno, porque prozesua luzea izan zen, ez, bilera asko izan ziren eta abar, jende askorekin egon ginen, eta nik uste eta asmatu genuela, esan genuenean, hemen bazela garaia, eta ez guregatik, nik uste hori argi genuela, osea, gu tokatzen zitzaionari espetxera jungo zen eta punto, eta hori ez genuen ebitatuko, baina bai ikusten genuela, oraindik ere, izugarrizko epaiketa pila, zetozela aurretik, eta benetan sinistu nahi balima genuen hau gelditzeko gaitasuna genuela, izango zela konpromisoaren aldetik, ez? Eta ja horrekin jun ginen jendearen gana, eragileen gana, ez, konpromezutik, elkartasunetik konpromezura saltoa eman behar zela. Eta nik uste horrek kalatu zuela. Osea, guk konpromezu zehatzak eskatzen genitun. Izan askegunea, izan antolatzen genuenean zerbait jendea etortzeko eta lan egiteko eta barrez. Eta nik uste hor hasi zela pixka bat jendea eta eragile desberdinak implikatzen. Leno hasieran manifa baten irudiak azaldu dira eta bazegoen jende bat lehen ikusten ez nuena eta bapatean gerturatzen hasi zena, ez? Eta nik uste hori izan zela pixka bat klabea. Eta nola ziren zutabeak, ez? Deitzen genien. Ez dakit nola sortu zen. Osea, esan nahi dut bai, ez? Pixka bat, ja, bazegoen espetxerak eta horren arriskua ez genekigun noiz izango zen. Eta horrela planteatu genuen, eta oso ondo atera zen. Eta nik uste dut inork ezkintuela ero moduan begiratu, osea, jendea izan zela gurekin etorri zena. Ez dakizu nola oroitzen dezun, Oier. Bai, ados, adurtxok esan dako guztiarekin. Horre, nik uste bileretan guk gure barne bileretan adostu genuen horretaz gain, ez genekien zer izan zitekeen, ez genekien zer izango zen, ez genekien zertraino eman zezakeen, baina argi genuen planteamendu bat egiten genuela eta argi genuen desobedientzia jarrera horretan zeo zer egin nahi genuela, ez? Eta nik goratzen dut, azaldu da manifestazioa, nik etxean ez nuela ezer esan nahi izan, goratzen ez, sententzia atera arte, ez nuelako erabaki horretara, ez da esan barri izatera aurreratu nahi ez, eta goratzen ez, goize guardian eman zela, goratzen ez, ja planteamendu bat genuen, eta jende bat bolondreski, inguruko jende bat bolondreski prest zegoena planteamendu horretan parte hartzeko auziperatuetaz gain, zegoela jende horretan planteamendu horretan ardurak prest hartzeko prest, eta planteamendu aurrera ateratzeko, goratzen ez Zaldezarreko lokal batean bildu ginela eguardian, eta gaina tokatu zitzaidan, ala beharrez, goizan enteratu ginen, eta horre espetxeratuko gintuztenen artean, sortzen artean, ni bakarra nintzen momentu hortan, goratzen sartu nintzela bilera, eta ez dakit elkartu ginen 10-15 bat pertsona, eta horregia dena lehenengo aldiz ikusi nuela, naiz eta zuk esan dezun bezala, hainbat bilera gure artean egiteaz gain, jende gehiagorekin konpartitu genituela, baina bilera hori izan zen lehenengoan ikustet, non ikusi nuen, batzegoela gogo bat, batzegoela asmo bat, eta batzegoela konprometitzeko gogo bat, eta batez ere adurrek esan duenari begira, ez emango ziren espetxerek eta hoiei erantzun bat ematari begira bakarrik, baizik eta etorriko ziren epaiketa, etorriko ziren atxiloketa eta etorriko ziren espetxerek eta hoiei begira, pixkat jarrera batean, ez, desobedientzia ze hasi ginen hitz egiten, lehenago ere urteetan zehar
milaka aldiz hitz egin den arren, baina berriro gure inguruan desobedientziaz jarri ginen hitz egiten, eta jarrera horretan zerbait egiteari begira, ez? Eta goratzen ez, bilera horretan atera nintzela guztiz txundituta zenbat planteamendu, eta guk genuen zirriborroetatik zenbat gauza konkretatu altzitezken eta zenbat gauza egin ziteken konpromezu desberdinen bitartez. Eta horatzen ez, arratsaldean egin zela manifestazioa, eta manifestazioaren ondoren horatzen ez gurasoekin joan nintzela Aldezarreko tabernatera eta botanera lehenengo harrikada, baina egia esan gurasoak oso ondo eta koherente ikusi duten maila batean eta besterik gabe. Hortamentzat nik ez dokat gexarik eta zortea izan ez hasi. Ez bai, nik uste dut egoerak ere laguntzen zuela, ez? Arraroa izan balin baditeke ere, esan nahi dut, zen 2013an geunden, beste kontestu politiko batean geunden, eta nik uste dut barzegoela, ez? Jendearen aldetik, nahikoa da edo sentipen hori, eta inoiz zentzurik izan ez bazuen ere, momentu horretan zentzurik ez zuela jendea, espetxera jutearena. Orduan, nik uste horrek ere lagundu zuela, eta bazegoen, inpase egoera bat, esan nahi dut, hemen egon da motore bat, edo ezkera abertzaleak aurrera eraman duen borroka hori, eta bazegoen inpas bat, desmobilizazio bat, ez genekigun noruntza jun bar genuen, eta nik uste, inkluso askegunean geundela ere, jende askok esaten zuela, ez guri, porque gu egia da, nik uste dut gu hor geunden, eta, igual azia jarri genuen, ideia jarri genuen, baina gero izan zen olatu bat, gure gainetik pasazena, eta ni behintzat eramaten ninduten, etxera eraman, ekartzen ninduten, askegunean egon, elkarrizketaren bat egin, eta jazta, ez? Baina bazegoen jende asko esaten zuena, ez? Ostia, hau behar zen, edo horrelako zerbait behar zen, ez? Orduan, modu batean edo bestean, asmatu zen, eta jendea gogo zegoela. Uste dut etzen marroi bat jendearentzako, ez? Jendea behar zuen tresnaren bat zerbait egiteko, eta horrelako injustizia baten aurrean edo, jendea atera zen, eta konpromezura pasa zen, ez? Bideotxo bat jarriko dut gogoratzeko nola zan garaia. Lehenik eta behin, guratetik izatea, eskerrik asko guztioi, eskerrik asko arratsalde honetan bertan hurbiltzeagatik, eskerrik asko goizetan, gauetan, arrezietan parte hartzen duzuen guztioi, eskerrik asko askegunean, orduak eta orduak pasatzen dituzuen familia, bikote, lagun, militante guztioi, eskerrik asko guztioi, eskerrik asko aportatzen duzuen egiten dituzuen erabide erabiko partide guztioi, eskerrik asko guretako hori zuen. Amorru betez eta diotez, gure besarkari beroenak, ekaitzi beroentzat, gure laguna bai da, eta bortizkero bat zuten zenpaioek, guk naiz eta salatu ez dara baten. Haupa gaitz! Guretzako, zuek zerate eredua, zuek zerate osatzen ari den, gaurkoan osatzen ari den herri babesa, herri arresia, duintasunez jokatzen ari zaretenak zuek zerate, eskerrik asko guztioi, eredua zuena da, eta herria gurea. Haupa zuek!
egiteko. Gurko eta tinko herriarekin batera mantenduko gerala. Kostatuko zaila gu ere baten, ez geralako utziko ere baten. Zuekin, zuekin, zuei eskerrik asko, gero zen azteria! Galderari gabe. Nahi zutena, ze etortzen da. Pelota zijoan handitzen, izugarri, egunez egun, ez? Oso unkigarria, niri gauza hauek firrek utzen diate. Niri ustez oso potoloa ja izan bihurtzen, ez? Edo? Niri fibra ikutzen dit, asko gainera. Baina niretzako, eta hau ez da korrektismoa, benetan, niretzako eta nire baina eko nuke hau argi utzi, eta da, zirriborro bat bazegoen, planteamendu bat bazegoen, baina hori posible izan zen jendearen konpromesuari esker, eta jendearen parte hartzari esker. Bazegoen, zuk lehen esan dezun bezala hazi bat, bazegoen nahi bat, gura bat bazegoen, baina hori posible izan zen jendeak hartu zuen konpromesu eta planteamenduei esker. Eta hori zen nik uste emaitza, eta egia da pelota hunditzen zijoala, bazegoen horre gitarau bat gogoratzen dut, nik oso nastu gogoratzen dut, oso modu zirriborroan, baina bazegoen egitarau bat, non etzela behar ezer lotzea jendea etortzen zelako eskaintza kultural, eskaintza desberdinekin, bai tailerrak zirela, bai kontzertuak zirela, bai bertso saioa zela, bai hitzaldia, jokoak, denetarik, ez? Eta horre suposatzen zuen parte hartze desberdin guztiarekin, gehi ja behin zutabeak bukatuta eta ebazpena firmea zenean, erabakitzenean bertan bulebarran ja lotan geratuko ginela, lotan geratzearen jende kopuru ere gehitzen zijoan, eta azken egunera arte, non ja mila bat inguru bildu ginen, eta horre suposatzen zuen guztiarekin, ez, la hostia. Bai, nik lehen esan dudana, osea, ni gainera oso nekagarria zen, oso ni behintzat lehertuta bukatzen nuen egunero. Nik uste emozionalki, porque esaten dizuet, ez dago gogoratzen zer egiten nuen egunean zehar, esan nahi dut, osea, bai, ez, gauzak beti egitaraua petatua zegoen eta beti geunden zerbaitetan, ez? Baina beti dena eginda zegoen aldi berean, esan nahi dut, ez genuen pentsatzen ze bazkaldu behar genuen, ez genuen pentsatzen bazkaldu eta gero ze antolatu behar genuen, laguntzen genuen, algenuen guzti horretan, baina antolakuntzan eretzako izugarria izan zen. Antolakuntza eta elkartasuna, osea, jendearen prestutasuna edo zer gauza egiteko. Ze bazeuden tabernak janaria ekartzen zutenak, bazeuden kazetari voluntarioak, bazegoen denetarik, ez? Eta ni momentu lapso batean horrela, pentsatu nuen ez gintuztela eramango. Sinceramente, osea, de hecho egon za momentu bat, ez dakit informazioak nondik iristen ziren, esaten dizuet, ez? Denetik zegoen, jende desberdina zegoen, eta ezakit zegunetan, atxiloketa baino pare bat egun lehenago edo horrela, iritsi zitzaigun edo norbaitek aipatu zuen planteatzen ari zirela edo ez, PNV planteatzen ari zela Eusko Jaurlaritza zipaioak ez bidaltzea, honek zuen kostu politikoaren gatik, ez? Gai izan genelako gizartean mezu bat kalatzeko, eta honek suposatzen zielako desgaste bat edo dena delakoa. Hori jakin genunean, esan genuen ostia, igual nahiago dugu, gorriak etortzea, berdeak edo urdinak baina horrek inkluso motibatu ninduen, ez? Ikustea, begira, bulera etorriko balira beste batzuk, inkluso irudikatuko genuke ere Euskal Herriko gatazka zein den, ez? Anekdotak aparte, osea, nik benetan momenturen batean pentsatu nula, porque beraiek ere jarrera bortitza izan zuten, baina saiatu ziren formak zaintzen, ez ziren goizeko ordu bitan etorri ziren gauez, baino iaia
egun argitan, bueno, beste, ez, megafonoarekin, abisatzen, eta abar, eta... Joko zelaia aldatu zala. Hori da, joko zelaia aldatu zen, ez zaude zure etxean, eta goizeko 3 atea botatzen dizute, eta ez da inoren enteratzen, baizik, eta hor, beste pelikula bat zen, ez? Eta gutxienez, banekien, kostatuko zitzaiela, izugarri, eta horrela izan zen. Eta nahi nizuen galdetu, herriarresiaz, ez, askotan makro historia bat kontatzen da, ez? 1000 persona ez dakiz zer. Eta egun horietan mikro historia edo zerbait gertaera batzuk, edo zerbait zuei bereziki hola gogoratzen zutena, edo zuk aipatu duzu, ez? Pues ostalariek ekartzen zuten janaria, edo nik gerora ezagutu dut, pues beste gizon bat fibrek egunero etortzen zen kruasanak ekartzea, eta ez dakiz, eta jende askok asmatu zen parte hartzeko modu ezberdinetan, ez? Eta, bueno, nahi nizuen galdetu, hola, zer anekdotilla, zerbait gelitu zaizuena egun horietakoa, zerbait hola mikro. Ni gutxi egia esan. Eske esatizet oso onartu. Oroitzen dut, alde batetik, hasieran esan duten bezala, saioaren hasieran esan duten bezala, oso oroitzapen goxo batekin, baina nera berean, ia da, astuna edo zaila eta emozionalki batez ere, guretzako fisikoki etzelako iaia askotan estorbo bat ginen laguntza baino, baina nik da emozionalki horrek suposatu zigun desgastean nik uste, nire bintzat, nik horrela bizinen haundia izan zela, ez? Orduan, egia esan nahiko borroso dut. Bueno, ezagit, adurrek itzin ondoren gogoratzen ezen anekdota batekin, baina mikro hori nik gogoratzen dut jendearen parte hartzea, baina ez jendearen parte hartzera mobilizazio batera edo plazan egotera baizik, eta jendearen parte hartzera konpromiso batekin. Jendearen parte hartzea zerbait antolatzeari begira. Hori oroitzen dut oso garbi, hori bai, eta batez ere horrek suposatzen zuen antolakuntza guztiarekin. Zegoen talde motor bat hori dena pixkate gestionatzen zuena, bai, naiz eta gu handik oso urrun ez ginelako enteratzen horretaz guztian nik usteet, baina talde motor horretaz gain, zegoen gero geruza zabalago bat, konpromesu desberdinekin, parte hartze desberdinekin, eta hori izan zen benetan egingarri egin zuen guztia, ez da nik uste hori da importantea esatea, eta niretzako deigarriena hori izan zen, ez? Zenbat jende gerturatzen zen parte hartzera, baina zenbat jende gerturatzen zen konpromesu desberdinak hartzera, eta horrek egiten zuen herri aktibazio bat, ez? Horrek egiten zuen gertatu zen guztia. Ni sentitzen de Lander. Ez dizut emango... Hola kontatzeko historieta... Ez, bai, ni benetan orokorrean memoria txarra daukat, eta... Zurrunbilo baten zineten sartuta. Bai, ni guzti zurrunbilo batean sartuta nengoen. Bai, inkluso gogoratzet uste janaria, bazkariak, afariak eta egon zirela egun batzuk edo sektore desberdinak edo enkargatzen zirela egun bakoitzean janaria ekartzea, zokerez banagolako zeo zer. Eta egun batean gogoratzen dute inkluso nire lankideak etorri zirela garai hartan baratzetik barazkiak ekarri zituztela eta nintzen ez da beraiekin egon uste dut, esena dut ni desfasatuan nengoen. Oso ondo, baina beste mundu batean. Nahi. Ados. Eta ni garai horretan flipatu nuen bola ze handia egiten zijoan, ez? Mugimendu sozial bat, bapatean, hasten dena pum, egunez egun handitzen, iristen dala bere burua enpoderatzeraino, lehendakaria interpelatzea prentsaurreko baten, eta gau horretan lehendakariak erantzun behar dula mugimendu sozial bat hauek direnarekin, ez? Hori beretzat jaistea da, edo erantzun behar izan zuen, ez? Eta zala, ez bidali ertzainak, eta ez dakiz, eta zan bapatean eskema berriak irikitzen ziren, ez? Edo egoera berriak irikitzen ziren, eta nik goratzet hori, eta zuk esan dezuna, ere bai, ez nintzen goratzen horretaz, nik
usten nuen ez zituztela atxilotuko. Eta goatzen naiz zurekin hitz egiten nula, hitz hartzen zenuen bakoitzean, atxilotzen gaituztenean, ez dakiz, eta bakiz zer, eta hola, egunero. Atxilotzen gaituztenean, gaur igual da azken eguna, baina ez dakiz, eta nik izaten izula, ja, begira, ez dizut uzten, ja, hori izaten berriro, en plan de, ez hitz egin horrela, en plan de, igual ez gaituzte atxilotzen, ez, eta hau handitzen doa, eta ja, imagin, ja, ostegun bat zan, ja, ostira, asteburua zetorren, ja, ostegunean 1000 persona, ja, itzait Bilbotik eta autobusak etorri ziren, eta itzaiten zan Bartzelonatik bus bat zetorrela, eta, ostra, ja, irudimena zijoan gora eta gora, ez, eta nik elitzen nintzen horrekin, baten irikizela goera bat, ez genula imaginatzen eta denon artean sortu genula, ez, eta horrek indarra zekan, Bai. Pare bat kontu kontatuko ditut. Gogoratzen nintzen hasieratik anekdota. Nahi nuen utzi denbora pixkat. Anekdota zurekin zelako. Egia da, horrek eragin politikoa izan zuela argi dago. Batez ere, bueno, hor bat zegoen talde bat, antolakuntzaz gain eta konpromezu desberdinetaz gain, bat zegoen talde bat, lan teknologikoa, sare sozialak eta zorretan aritu zena, eta horrek nik uste dut ere eragin handia areagotu zuela pixka zabalpenean eta eragin horretan guztian. Eta nik uste dut ere, zuk esan dezuna deigarria da, egiten da prentsaurrekoa, eta urrengo egunean bertan, urrengo goizean bertan, goizeko 6 okerrez bali manago, etortzen dira zipaioak, eta egiten dute bere lana, erantzun bezala, eta hemen gaudegu eta gurea egiten, ez? Oroitzapen bezala, ni goratzen dut, ni gaizkiten lo. Batez ere, hor ginen hainbeste jende eta naiz eta 20 metrotara iruditu urrun dagoela zurrunkak asko entzuten ziren, ez? Eta hainbeste jendeen artean gaina zurrunkak edozein mugimendu zela edo edozein arnaz fuerte zela asko entzuten ziren, ez? Eta hori gehi lurrean etzateak, niri kostantzizan, gehi urduritasuna, gehi ja buruak niri bentza ja buelta eman zidala guztiz, desfase horrek ja apetito gutxi eta lo gutxi, ez? Eta goratzen ez azken gauean ezin nuela lo hartu eta ondoan zegoen inguruan jende bat zurrunka eta esaten altxako naiz zigarro bat erretza eta altxa eta topatu zintuan zu justo erlojo azpian eta hombre Lander, que buena ba. Nore hitz egiteko eta zu ja zinen guztiz ez, plantamenduan guztiz sinistuta eta oso... Jundan egon. Jundan egon. Junda ez, baina nik bizitzen dut, ez zu bakarri baiz, eta hor egunerokoan zineten hainbatekin, bizitzen dut oso modu poli batean, erabat sinistuta plantamenduan eta bizitzaretik urrundu eta lehenestuta planteamendua eta askegune zurrunbi horretan guztiz, ez? Eta horatzen ez egun nintzela zurean eta hasien zirra bat elkar erretzen da niba, zinetara lo hartu eta ezagizer, goizeko ordu batek izango ziren, eta zu horatzen ez sorbaldetik hartu zinara eta bihar, gaur ez bani bat dozte, bihar esango dezu, ez gaituzte eramango ez, justo esatezun hortan. Eta nire nintzela Lander, oeran hijoa, osea, oeran hijoa ezak, ja zure erokerio, zure sinismen profundo horretan ez, eta horatzen ez esan nintzela Lander. Biharkoak, gaur ez bali bat, ozte bihar esango dugu nahi duzuna, baina norain ez dugat ez da gogoa pentsatzeko hortan. Eta de hecho goizeko 6etan, eta hor dator beste anekdota ez, lo negon ni goratzen ez, eta bat goratzen zeaten batzuk egon zineten, baina genuen, manibela batekin zijoan sirena horietako bat, ez? Gero, hori nik uste... Hori izan zen ideiarik okerrena, niretzako, Oso alarma baten bizi hori gelitu zaidala denboran zehar gero ere, zara, ez? Puskatu zen noizbait. Bai, serio. Gero, ez dakit lehenago frogatu zen edo ez, baina ni goratzen dut, batean goiz hortan, batean esnatu nintzela, eta ez da simulakorra, jende guztia altxatzen, korrika, urdiri, oiuka, eta begiratu ginela inguruan, eta bat oztez, gu nintzela korrika batean arbustotara, ez nintzelako zer egin, pixa egitea, ez? Azkar batean, pixka lauza plasteko eman, eta flipantea, nola minutu gutxitan ja osatu zen ja herriarresia, ez? Eta ez gazteak. Gazteak bai, baina jende heldua, emakume gizon desberdinak, denak
besoetatik eutxita eta ez gu pixkat erdigunea bilatzen, zailtzeko atxiloketa bera, baina narrituta geratu nintzen nola batean alarma batekin, en pie de guerra esaten den bezala jarri zenen jende guztia eta pixkat hortara ez, ostia jasotzera ez entzortan. Ingo goratzen dut, hori ez aipatu dezuna garrantzitsua zen, osteguna zen, eta bazetorren asteburua, eta osteguna izateko bazegoen herrialdeko eta Euskal Herri osoko jendea gerturatzen ari zen, eta nik uste beraiek ere kalkulo berdinak egiten zituztela, hori ondituko zela gehiegi, ez? Eta beste handicap bat omen zen, nik horrekin flipatzen nuen, zere ja geunden desobedientzia zea batean sartutak, baina, ni ez nebilen kontu horietan, baina omen zen karparen kontua, zeren omen zegoen baimen bat karpa jartzeko eta baimen hori bukatzen zen. Eta norbaitek ere planteatu zuen hori, hortik mugitu behar ginela eta barrez. Eta, nik entzun nituen hainbat planteamendu desberdin, zer egin eta horatzet ere ikusten genuenean, hurrengo egunean izan zitekeela, zeuden batzuk, hasieratik gure inguruan zegoen lantalde hori, planteatzen zigutena, incluso parkinetik jetxi eta berriro atera beste nun baiten. Eta elizan itxialdia, nik gero iritsi naiz askotan pentsatzera, gau hortan, ez, bagenekinean etorriko zirela, zer gertatuko zen eskema puskatu bagenu, eta buleko jende guztia sartu eliza itxi eta lortu asteburura iristea, eta 1.000 persona eukitzea, eta hori gauza horiek itzain ziren. Baina nik uste nekatu egitxik ginen. Bai, niri motivatu ninduen bazegoelako, oraindik ere txispa hori hor, eta oso ondo, baina, ni hori, leherra egin da nengoen, eta ziren bi gauza horiek, alde batetik bukatzeko gogoa, baina bestetik ere ikustea bazeudela aukerak, porque nik uste beraiek ere oso argitzeukatela, beraien operatiboa zen, area jun, bazekiten erdian egongo ginela, eta abar, baina, guk gaitasun guztia genuen, hori egia da, eskemak apurtzeko, eta nahi genuena egiteko, ez? Nik uste ondo bukatu zela. Espetxerak eta kenduta. Zer gertatu zen? Azkenengo bideoa da, Ertzaintzaren bisitarekin argitu zuen ostiralak Donostiako bulebarrean. Gaua askegunean emandako lagunak lozorrotik esnatu zituen 30 furgoneten etorrerak. Gorputzak elkarri lotu zituzten ia 1000 lagunek osaturiko giza harresiarekin egin zuten topo 200 ertzainek. Iseiko gara zigortuen inguruan, eta gure artean helduko gara ahalik eta gehien neutxiaz, bai? Oso importante da orain, edukita denak pixka eta burua hotza. Vale, venga ya. Usale o daude. Venga, venga. Gora zure eskutik. Opa, eutxio. Auzitegi naiz nazionalaren aginteak bete daitezen, hemen dauden pertsona kondenatuen atxiloketari ekingo diogu. Deja que se canse, que se canse. Levántalo, que se espera. Ondoren gertatutakoak komunikabide ofizial gehienen, baita publikoen, isiltasunari gailendu zaizkio.
3 orduz luzatu ziren ertzaintzaren kolpe, mehatxu eta irainak, emakumeen aurkako mezu iraingarri matxistak, kazetarien lana indarrez eragoztea eta batez ere Donostiako erdigunearen 100 lagunen okupazio desobedientean.
Nerbio eta Malkoek irribarreekin partekatu dute lekua. Izan ere, astebete luzez babestu dituzten gazteak kartzeleratu badituzte ere, ertzaintzak bulebarra uzterakoan, garaipen txiki baten sentsazioa marrazten baitzen Harresiko kideen artean. Hemen ez da ezer amaitu. Horrelako erantzunak eduki behar ditugu Euskal Herri guztia. Benetan, horrelako erantzunekin geldituko ditugu epaiketa politiko guztiak. Estatuei hanka geldituko dizkiegu. Bueno, nola goratzen zute goizalde hori? Hori, ikusi deguna. Bai, nik oso gogorra. Nik dauka sirenaren oroitzapen hori, eta era como, no, jazta, iritsi da, eta urduritasun askorekin, eta gero jarrek esaten zuena hori, nola jendea. De hecho, egon ziren abisu batzuk entrenamendu batzuk beraien aldetik. Hori da, pare bat gutxienez egon ziren ezakit aste azken edo lakon batean. Eta bueno, horrek pixkat ere gu ere entrenatzeko ere balio izan gintuen, balio zigun. Baina bai hori da, jendeak erantzun zuen ederki, herri harresia guztiok oso ondo genekien zer zen. Eta amaierarekin bat eginez, nik uste garaipen bat izan zela, alde guztietatik. Eta nik uste balorean jarri behar dela, eta jake honetan gauden, liburuaren aurkezpenarekin ere, desobedientziaren indarrean. Esan nahi, jende hori nik uste denetik zegoela, gure kanpainetan ere, orain oroitzen dudala, ez dakit pegatinak eta esan nahi duena da, bazegoen jende bat ezagutzen gintuena, eta bazegoen jende asko eta asko ezagutzen ez gintuena, ez? Eta esan nahi dut, jende gehiengo horrek bazuen testu inguru soziopolitiko horretan parte hartzeko, aktibo izateko gogoa eta indarra, eta nik uste dut hori dela garrantzitsuena, ez? Eta badagoela indar asko urteak pasa direla, baina nik uste herri hontan desobedientziaren bidean pausu asko eman daitezkela, eta herri harresien kontuak eukizuen, jarraipen bat, bere bilakaera. Ez desbideratu hori gero galdetuko izuen. Egun hori... Bale, ados. Ados. Hori, 6 persona txilotzeko etorri barri izan ziren 200 ertzain, eta 30 furgoneta, eta 3 ordu, 4 ordu pasa zituzten, amaitu zenuten Al Jazeeran eta The Guardian eta ez dakit nun notizietan, eta ikusten zan, ez dakit, urrengo zuek atxilotu eta arratsalde horretan egin zen manifa bat salatzeko, kriston jendetza jundatu zen, eta ni goratzen dut, manifata gero, zeiten dezu manifata gero, ikatzea zoaz, gaina ostirala zan. Jendea besarkadak ematen zegoen elkarri. En plan, harresian ondogoan tokatu zaizulako bat etzen una ezagutzen eta egon zeate elkarri utxita eta ez dakizer, eta hori izan zen, oso indartsua. Bukatzeko, nik flipatu nuen, nola lehenengotik bukaeraraino, azkenekor arte, nola eusten zion jendeak, de hecho, gogoratzen dute Zolaren ondoan nengoela eta zipaioi esaten geniela, ja etzela gutako inor gelditzen eta jarraitzen zuten, eta jendeak ere jarraitzen zuen eutxita herri harresian, ez? Horrekin flipatu nuen, jendearen benetan, porque gauza bada jun eta bueno, egin... Bale. Gauza bada pixka bat paripe hori egin jakinda eramango gaituztela, eta bueno, arresi hori egitea, baina jendeak eusten zion, hori, a muerte, ez? Eta azkenekor arte.
Egia esan, nik uste irudi horiek direla aurrez egindako, eta pixkat ez dut astu nahi izan, baina eski egia da, jende askok hartutako konpromezuaren ondorio. Eta da, nik uste ikusi ditugun irudiak hori dirala. Eta azkenan herri harresia egin genuen 100 lagun familiar militanteen artean, eta hori da emaitza, ez? Eta egia esan, niri hotzikara sartzen zait horrelako irudiak ikuste dituanean, batez ere harrigarria dalako jendeak aguantatzeko azaltzen duen kapazitatea eta azaltzen duen grin hori, egia esan nik oandikan irudiak ikusten dut eta sinesgaitza egiten zait. Nik uste dela ondorio bat azkenean herri horresia 100 pertsona artean osatu genuela konpromezu desberdinekin, ez? Eta gero, atatzen dut beste ondorio bat, hau da Euskal Herrian izan den beste 1000 adibideekin batera, beste bat gehiago, non ikusten den herri antolaketa batekin gauza posible direla egin, herri antolaketa batekin eragin politiko bat izan daitekela, eta herri antolaketa batekin planteamendu oso ambiziotuak eta eragingarriak egin daitezkela, eta nik uste hau da Euskal Herrian egin den beste 1000 ekimenekin batera, horietako adibide bat, guretzako agian eta gure belaunaldietarako agian gertuena den adibide bat, baina beste 1000 adibideen barne, horietako beste bat, non gauza posible diren. Eta egotetik 1000 pertsona, 24 ordu inguratuta, astebete lerregina, eramaten zintuztetela etxera, ez dakitze, bakitze, no seke, no sé kuantos, amaitzen zute furgoneta baten sartuta, eta handik espetxera, eta nola aterrizatzen da espetxean, nola iristezea. Imaginatzen dut, diskoteka baten fuerte musika entzuten egon da gero, etxea iristen zeanean bezala pi entzuten zula oaindik, kasi. Nola iritsi zinaten espetxera? Lo bentsatingo zenuten, gustora. Bai, nik bai. Nik uste gainera dela prozesu luze baten amaiera, ez? Eta... Karo, kontestuare, txakurrekin zaude, esan ez zure etxerat zure ohera, ez? Ez dakit, nik uste dut maila batean sentsazioa baizela ez dakizuk, baina bukatu da, eta gainera sentsazio oso on batekin. Nik uste dut gailentzen zela, zen espetxea asumituta genuela dagoeneko, eta nire kasuan behintzat gailentzen zen bizitako guztia, eta inkluso zipaioak ere zeuden, erretak zeuden, esan nahi dut, beraiei ez zeuden gustora kontestu horretan, evidentemente, ez? Eta, nik uste bai, alde batetik etxeko lanak eginak eta pozik, ni gustora sentitzen nintzen, egia esan. Espetxea etzen berria guretzako, bagenekigun nora gindoa zen, nik uste igual gehiago zela, luzera begira horrek ekartzezakeena, familia, senideak, lagunak eta abar, baina nik gehiago gelditu nintzen, poz horrekin, egindako guztiarekin. Nire, egia esan, sentsazio, erderaz, esangoet, plenitud horietako batekin, guztiz, egiana da ere deskantzatzeko kriston beharrarekin, nahiarekin baino beharrarekin, baina egiana da, gero egun batzu pasata emozio hori jisten dio janenean, eta errealitate berri batekin, nahiz eta berriaz izan, berriro ere, errealitate berri batekin aurkitzean, golpea, ez? Baina, nik uste bizitzaren fase bat gehiago bezala, eta egia esan, askegunetik oso osatu. Gukore gu Zabaian ginen, lauk bukatu genuen Zabaian, jarraian, eta goratzait uste hortik hilabetera edo izan zela Ondarruko herriarresia eta Urtzaren atxiloketa, eta gu zuzenean entzun genuen irratitik, eta gogoratzen dute Zolarekin, biok kaskoekin, eta izan zen subidoi bat, egia esan, eta pixkat hori ere jarraipen txiki bat izan zen, eta
eta pozez hartu genuen, da gero Urtzarekin ere bertan elkartu ginen. Justo, arzen dezu gadetu banitzuna. Justo, gaina igual ondarroko aipatzen da, baina igual askegunetik edo etzan asmatu zuena eta astebetera Sakanan, zegoen lantegi bat itxi nahi zuten Ainasa, eta hango langileek egin zuten herriarresia fabrikako makinak etzitzaten atera eta eramanetak indora, etzan erantzun, hola bezala, baina batean gertatu zen hori, handik bi astera Erroman atxilotu nahi zuten Lander Fernandez izeneko pertsona bat, eta han egin zuten ere herriarresia eta ezin izan zuten atxilotu egun batean, eta gero bera entregatu zen. Batean ondarrun liatu zen berdina, termino berdinekin, askegunea deituz, naranja kolorea, ez dakit zer, zubi batean sartzen faktore berriak, Loyola, Iruña, Gasteiz, ja, inkluso azkenekoan ja pintura botatzen gainetik, arrantzale sare batekin hankak ataskatuta. Bueno, hor ikusi izan, ez dakit nola esan, erantzun bat egongo zala, paiketa bakoitzean, kasi ez, eta nahi nizuen galdetu justo, ea nola, ea enteratzen zineten, barruan zinetean, olako gauza gertatzen zirela, ea sentitzen zineten, nola baita, ostia, gure movida baten ondorengoa da. Ere, igual ez dugu aipatu, Donostiaren aurretik gertatu zela horeretakoena, eta lehenago Gasteizen gertatu zen, Ekaitz Samaniego atxilotu bar zutela eta balkoian agertu zen, eta, bueno, esan nahi dut, eta ere Baionan ere bai, Aurore Martin ere bai, herri-herri. Alegia, nola juntzen inkretxendo horrelako mugimendu bat, nun ere aztu zait Gernikan ere bai atxilotu bar zuten Jone Amezaga, zekan abizena, ez dakit. Bueno, nola juntzen gorputza hartzen erantzun bat, garai harretan, borroka armatua amaitu zela pare bat urte, uste direla, inpas hori zegona, borrokarako grina bat sortzen zuna, nola bizitzen zenuten horiek, edo zuretzat, Lorente, nire ondoan zadela. Bale. Ba, egia esan, Adurrek esan duen bezala, gainera gogoratzen dut, Bulebarrekoaren ondoren bazetoz zen, ez? Eta izan ziren beste 3-4 kaso, eta egia da, bai gogoratzen dut, bueno, pues, ikusten ditula, jarraipen bezala ikusten ditula, lehenagotikan Bulebarreko zuk egin dezune rekorridori jarraituz, Bulebarrekoa baino lehenagotikan jarraitzen zuen errekorrido berdina jarraitzen zuela egu espetxan ginela, eta egia esan, ni garaian ilusio betez bizitzen nuen, bueno, ikusten nuen, zegoela molde bat, gure belaunaldietan ordura arte oraindik esperimentatu ez zena, eta agian esperimentatzen hasi zitekeena gainontzeko arloetan, eta ez gatazkaren konponketan arloan bakarrik, baizik eta gainontzeko arloetan, eta nik garaian mentzat ilusio bizitzen dituen. Bai, nik ere bai. Hori da, ez? Osea, gainera transportatzen zituen pixka baten guke bizitakora. Eta gero, pues bueno, detaileetan fijatzen zinen ere bai, ez? Estrategia edo taktika desberdinetan, ez? Pues Loyolak karetak izan ziren, gero pintura izan zen, ezak zer, eta nigo horatzen dut, pues bueno, gero bueltak ematen dizkiozula, eta ostia, ingo bagenu, egin izan bagenu hau edo bestea, bueno, ez, pues, holako gauzatxoetan, eta nik uste hobetzen juntzirela, seguro, eta gauza oso txukunak egin zirela. Eta, bueno, gero, egia esan penaz ere bai, penaz, pues, bueno, horreke amaiera bat edukizuelako, non iruditzen zaidan, desobedientzia posizioiek mantendu beharko liratezkela, edo, bueno, edo aukerak badaudela, edo bazeudela bere garaian mantentzeko. Baina, bueno, pentsatzen dut hainbate arrazoiengatik, ez zela eman, ez? Baina begira, ni behintzat nire militantzian uste dut oso gutxitan, oso zaila delako asmatzea
gauzak egiteko momentuan, osea, nik uste dut 1000 movida egin ditugula eta 1000 txiringito montatzen direla eta oso zaila dela asmatzea eta horretan asmatu zen eta ezakit, osea, bideoa ikusitan nik uste dut oso arma potentea zala, ez, eta oso erabilgarria. Justo azken galdera hori zen, bai. Ea ikusten zenuten desobedientzia, jake liburura itzuriz, gaur egun nola ikusten dezuten tresna bezala, espetxetik ateatzekoan aurkitu dezuten panoraman, bueno, nola garai baten boom bat egon zen. Eta boom hori 1000 arrazoirengatik amaitu zen. Eta, bueno, bizitu genunok, gelitu zaigu horren indarra, ez? Eta horrek dakan potentzialidade guztia, ez? Eta nola ikusten zuten zuek gaur egungo panoraman, desobedientziak eduki dezakeen papera. Zuk ja erantzun duzu, Adur, ni baino lehenago doa, beraz zuretzat. Eta ja, iriko dut galdera, bueno. Nik uste dut, benetan, eta zintzoki, iritsiko dela momentu bat, non berriro baloratu barko den, herramienta molde bezala, borroka molde bezala, desobedientzia jarrera. Eta nik uste dut, liburu honek eta izan diren praktika desberdinak, balio gaitzakela oinarri bezala biharko gunean, edo berriro praktikan inguruan jartzen direnean, probesteko izandako esperientzia horiek guztiak, baita teoria guztia. Orduan, nik uste dut, iritsiko dela eguna, non, berriro baloratuko den eta praktikan jartzeko berriro ere pentsatuko den, ez? Bueno, dian 8:27. Bueno, gustora gaude, gustora egon gea, igual berandutzen nahi da. Ez nuke nahi hitza zabaltzeko aukera eman gabe itxi. Galderarik, gustora zaudete, aspertzen nahi gea. Zerbait nahi zute aprobetxatu, ez da egunero ukitzen olako jendea galderak iteko, olako esperientzi potenteak bizi izan dituna. Nik nahiko galderak inditut, osea, normalen eukitzen da, galderaren bat prest, jendeak ez badu hitza hartzen, baina ez dut gehiago prestatuta. Orduan, nahi behar zute zerbait galdetu. Eta isilik gune inkomodoak gertatzen direla, onartuko dute, osea, egon gaitezke isilik pixkat, Pixka protokoloa ematen du, baina eskerrak ematea, olako kontakizuna. Barkatu duen, protokoloa baitera hau. Hitz madarikatua, baina gaur egun hori ematen zuentzatez protokoloa ematen du. Bideorako, ondo dakizu. Pasaitu, Bai, errepikatu berriro. Hori, eskerrak ematea etorri zeatelako, liburuaren aurkezpena egiteagatik, oso importantea da egiten ari zeratena. Pentsatzen dut jarraituko duela, ez dakit, zueke pixka bat agortuko zeate, olako gaur bezalakoak hitzaldiak eta horrela entrevista elkartera, osea, egitea, ez? Hori latza da zuetzako pentsatzen den lana. Baina, igual laburtuta edo, baina nik uste dut merezi duela eta Oiorrek esan duen bezala, iritsiko da eguna, berriro ere behartuta agian herri hau ikusiko dela eta hainbat sektore ikusiko direla behartuta olako erantzuna ematea, ez? Nik horrela pixka bat hau izan da, garai horretan gertatu diren hori ikusi ditugun gertakari hauek, errepresioaren aurkakoa dira batez ere nik pentsatzen dut, ez? Hasiera, indarbiltzea. Hemen, Euskal Herrian beti dani dago errebeldia bat, eta gazteria beti aurrera, eta horrela izan behar du. Azken finean, gazteriak hartu behar du beti lidergoa. Hori egia da, lidergoa. Zarrok, hemen gaudenok biztan da, zein dan zarrena, neu, alegia,
guk ere konta genezake historia, ni ere horri biltzen itzan, eta itzaldi horietara, eta oso parte gustora hartzen nuen, baina guk kontakizunarako ere guk ere balio dugu zarro, baina zuek egiten ari zeratera orain, 15 urte geroago berriro relato hori, famoso relato hori, nolabait audiovisualak jartzea ikusentzuneko egiten ari zeraten hau, liburua, soporte hau beharrezkoa da. Bestela, gure kontakizuna, Ezker Abertzalearena, garbi dago leku eta arlo guzti askotatik egingo dela, baina protagonistak izan zeratenok egitea niretzako izugarria da. Oso aportazio itzela da. Horregatik, nik ez dakit zer esan gehiago, baina ezago nuke nolabait gaur egun gazteak, zue baino gazteago direnen gana, oiei hau horrela ematea, agertzea, dala ezinbestekoa. Bestela, gazteak zer jaten ari dira, zer historia kontatzen ari zaie gaur egun gazteei. Zagoruke, ez dakit, ikastoletatik hasi eta unibertsitate gaino, ez? Nik uste dut dagoela izugarrezko borroka ideologikoa, relato hau izugarri kaltegarria dela, eta egiten ari den atzerakada edo esaten daun inpaz eta jendea dagoela hori ideologia individualista, konsumista eta hori dana jaten, hori dana antolatuta dago. Ikeragarrizko borroka ideologikoa daukagu gainean. Eta orduan, olako gauzak eramatea jendeen gana, nik uste dut, lan hori ez dakitzue bakarrik hartu behar dezuten, hau egin dezutenok. Movida guzti hau ez, baina ez dakit, olako gauzak ez badugu kaleratzen, gure historia hurbila nire ustez desegiten jungo da pixkanaka, Osea, zanet, idatziko da, baina ez bada, jendeen gana nolabait joaten kontatzera, hori nire ustez zerbait galtzea dela. Liburuak gaur egun oso soporte hona dira, osea, beharrezkoa dira gaur ere, baina dago teknologia hori, digitala eta hori, zare horiek, hori dana, ez dakit, hau zarean da jarriko duzuten edo ez dakit nola dagoen kontua, baina beharrezkoa da, hori nire aldetik gaina luzatzen ari naiz, barkatu, eta beste komentario emate egiten badu, hainbat hobe. Animatu, Aizu, ni baino gehiago daude, jende gehiago dago, Venga, nola bizitzen zenuten egun horiek, edo, venga, hori ezagun pixka, modu parte hartzailean. Bagase seguro nahi dela Behartuta pixkat, baina ez luzatuko ni nire rollo pertsonalekin, baina ez, gustora etorri naiz gaur. Etxeko egoerarekin aukeratu inbardia txaldeak, ze lekutara jun, ze bileretara, orduan gaur aukeratu dut, eta gustora. Batez ere bikote hau, hainbat rollotan topatu gehalako, duela urte askotatik, eta, bakoitzak duen bere ibilbide sutsuago batzu, beste batzu gutxigo eta zer ematen diozun garrantzia, niri sortatu zitzaidan libratu eta kalean bukatzea. Eta, nik barrutik bizi izan nuen egun hori, kriston mala hostiaz gogoratzen dut. Eta gero atera nintzenean bideo hau, Lorenteren bideo sutsu hori ikusi nuela, atera eta horrengo gunean uste dut, edo etxean, eta behin eta berriz ikusten nuela. Eta hori pixka bizipena, zuekin nola goxo, eta, denetatik, sentsazioak, parrandak, eta dena. Azkenekoa ez duela gutxi. Ez, eta, zuek esan dezuten hildotik nik ere bai, militantziarena, hori nik ere formakuntza. Orain perspektibakin ikusita formakuntza mordo bat.
eta azkenan zurrunbilo batetan sartzen geralako, ez? Hor lagunak, ez dakizu zein da laguna, azkenean hainbeste ordu eman da, batzuk askoz gehiago, ez? Eta azkenean horrek, bueno, pues zuk ere lotu duzu represioarekin, ez? Agian, ez dakit, zuek gertuago ikustetzen duten, gauza diren bezala, ez da? Eta, bueno, pues hortxe, ondo, nik uste, berak esan duen hildotik asmatu imar dela guzti honekin, porque azkenan eramaten gaitu gaur egun gizarteak, teknologiarekin eta aurrera, eta asmatu hau guztia traslatzen, ez? Gero beti ateratzen dira olako inkestak eta gaztek ezakitela, ezakit zer, eta erakundearen inguruan euneko bara, bueno, pues, baina, bueno, zuen esku dago. Ez denon esku dago, baina esan nahi du, bueno, azkenean lehenengo pertsonan bizitakoek, pues hori, kasu asko esateko. Bueno, honen bestez amaitutzat emango dugu. Ez dugu aztuko zela liburu honen aurkezpena, beraz ez badezute hau dela aukera bikaina eskuratzeko, eta eskerrik asko etortzeagatik, eta sarean jarriko da hitzaldi osoa, marruma kulturalak azpigitura eta lanari esker, eta txalo bat bi hauentzat, mesedez. Marruma kulturalak.